Programan deribatuen aplikazioen bideo honetan parametrodun funtzioen zazpigarren ariketa azalduko dut. Fx funtzioa ematen digute a, b eta c parametroak edo balioak dituena eta funtzio horri buruzko hiru baldintza ematen dizkigute. Lehenengo biak dira x1 eta x2 puntuetan funtzioak mutur erlatiboak dituela eta hirugarrena bat 6 puntutik pasatzen dela funtzioa. Orduan, hiru baldintza horiek kontuan hartuta, hiru ekuazio planteatu behar ditugu, eta horiek askatuta A, B eta C parametroak kalkulatu behar izango ditugu. Orduan, lehenengo baldintzak dio, X bat eta B puntuetan mutur erlatiboak daudela. Horrek esan nahi du puntu horietan funtzioaren malda, zuzen ukitzailearena, 0 izango dela. Eta horrek esan nahi du, funtzioaren derivatua 0 izango dela. Orduan, funtzioaren derivatua kalkulatuko dugu. Eta izango litzateke bider x berbi gehi bia x gehi b. Eta laburtuta, 6x berbi gehi bia x gehi b. Orduan, orain ja derivatua badaukagu, eta bat eta bi ordezkatuko ditugu x-en lekuan, eta ondoren 0-rekin berdindu, malda 0 izateko. Orduan, f baten derivatua 0 izango da, eta f baten derivatua bat ordezkatuko dugu funtzio horretan. Orduan, 6 bider bat berbi, gehi bi a bider bat, gehi be, berdin 0. Eta laburtzen badugu, 6 gehi bi a, gehi be, berdin 0. Eta hori izango da lehenengo ekuazioa. Orain, biarekin gauza bera egingo dugu. F biren derivatua 0 izango da. Eta derivatuen ordezkatuz, 6 bider bi berbi, gehi bia bider bi, gehi be, berdin 0. Eta orduan, hori da, 24 gehi laua, gehi be, berdin 0. Hori da bigarren ekuazioa. Eta hirugarrena kalkulatuko dugu hirugarren baldintza honekin. Eta horrek esaten du x bat denean i izango dela 0. Orduan, f bat berdin 6. Eta orain bat ordezkatuko dugu hasierako funtzioan. Eta izango da, bi bider bat berriru, gehi a bider bat berbi, gehi b bider bat, gehi c, berdin 6. Laburtuz, bi gehi a, gehi b, gehi c, berdin 6. Eta hau bestaldera eraman dezakegu, eta geltuko zegu a gehi b, gehi c, berdin 4. Eta hori da hirugarren baldintza. Eta orain hirugarren ekuazioa. Hiru ekuazio hoiekin aterako ditugu parametroak. Orduan, lehenengo ekuazio honetan b isolatu dezakegu eta galdetuko zaigu -6 ken bi a. Eta b hori ordezkatu dezakegu bigarren ekuazio honetan. Eta galdetuko zaigu 24 gehi laua gehi -6 ken bi a berdin 0.
Orain parentesia ireki. Eta hau laburtu hogeita lauken sei emezortzi eta lau haken bia bia. Orduan a atera dezakegu orain eta minus emezortzi izati bi minus bederatzi. Orduan a izango da minus bederatzi. Orain orgoiko ekuazioan ordezkatu dezakegu a. Eta orduan geldituko zaigu B izango dela minus 6, ken bi, bider minus bederatzi. Orduan izango da minus 6 gehi emezortzi, eta orduan B izango da amabi. Eta orain azkenik, A eta B ja badakizkigu, eta orduan, biak ekuazionetan ordezkatuz, aterako dugu ze. Orduan, minus bederatzi, gehi amabi, gehi ze, izango da lau. Eta orduan, bi hauek bestaldera pasaz, ze izango da, lau, gehi bederatzi, gehi amabi. Hau da, ze berdin, bat.